Zer dugu gazteok esateko? Estitxu eta Maialenek, aditu eta aritu, badute zer esan. Komunikazioak elkartzen ditu, eta hortik jardun dute gazteriaz, tresna berriez. Asko baitago hausnartu eta esateko. Etengabe aldatzen doan mundu honetan, pausa bat pentsatzeko. Gaztea entzutean apur bat pixka frustrazioa, zeusto ja hotz horretan nien azela sartzen, orduan hori holan ageriko geratzea ez da oso goxoa, esango dut da. Baina, bromak alde batera utzita, gaztea hotzak sortzen dizkit pixkat sentimentu kontrajarriak moduan. Ze batetik gaztea hotza iruditzen zaita hotz bat potentea, berritzailea, nolabait irautzailea, gauza aldaketak proposatzen dituena, zehose oso potentea, baina beste alde batetik, beste aldean, ere bai, ahots bat zapaldua, isildua, gutxietxia, infantilizatua, aintzat hartzen ez dena. Orduan ez dakit oso dikotomikoa moduan. Baina gazte ahotsa azkenean zer da, gazte problematikari erantzuten dion gazte perspektibatik egindako diskurso bat, presente egotea. Eta horretako zebi da, gazteak antolatuta egotea eta ahots hori nolabait proiektatzea. Bai, nik uste dut infantilizazioa gazta esan duzunagaz, hori mundu hau beti izaten da dela helduen mundu bat, ez? Eta horren erakuslea gazteak ez dauzela erabakigunetan, gazteon perspektibatik ez diela erabakirik hartzen, eta horretarako bai dela gaztea hotz bat, apur bat Euskal Herriko gazteon izenean berba ingo deuena, eta gure arazoak, gure kezkak, gure kontraesanak mai gaineratuko deuzenak, eta datorren mundu eri, datorren Euskal Herrieri bebai aldaketa posible batzuk mai gaineratu aldutzozenak, ez? Nik uste. Bai, hori da azkenean. Nik uste informe eta egotea behar dela ez, behar izen propio bat da, ze informatzeak dakar eukitea eraikiten dugu iritzi bat, ez? Eta iritzi horrek bai dakar mundu ikuskera bat, jarrera bat, nik uste bizi eredu bat, eta informazioak eta jasotzen dugunak, azkenean esaten da beti jaten duguna garela, ez? Nik uste dut zer irenzten dugun oso importantea da. Gainera inkonstienteki be, gainera garai honetan gauzela konstantemente jasotzen informazio implizitua be bai, ez? Behar dela apur bat, begiak zabalduko dozkuzen informazio bat jasotzea, informazio garbi bat, informazio zintzo bat, ez? Bai, erabat, eta azkenean informazioa zeda be bai, informazio hori da eskubide bat. Eta eskubide hori gauzatzeko importanteak diren eukitzea komunikazio tresnak eskura, ezta? Eta errelato ezberdinak eraikitzeko orduan, tresna horiek fundamentala dira. Azkenean ez badaukazu eskura, zure mezua helarazteko kanal bat, bitarteko bat, ez da entzungo zure ahots hori, eta errelato horren eraikuntzan ez dozu parte hartuko. Orduan, gazteek eskubide hori garatu ahal izateko eta informatuta egoteko behar dituzte eureri beren beregi berbaingo dotzien edabideak. Gainera, oinarte bai informau alzabien horiek zen dirudunak edo apur bat hegemonia bate bakarrik alzabien informau, baina bai azpikok be bai eukin behar dugula gaitasun ez bakarrik jasotzeko, plazaratzeko be bai eta informatzeko, modu aktibo baten informazioaren bi aldekotasun hori nik uste dut. Eta oso gara interesantia da horretarako, beti esan izan dugu, edabideak daudela azkenean botere ekonomiko, mediatikoen esku, eta horrek egiten du informatzeko gaitasun hori, mezuak helarazteko gaitasun hori esku gutxi batzuetan egotea, baina orain azkenean internetekin, sareekin hori eraldatzen ari da. Ez dut uste apurtu denik erabat, ze oraindik botere horiek hor daude eta euren mundu ikuskera zabaltzeko askoz aukera gehiago daukate. Sare sozialek ez dute hori goitik bera eraldatu, baina bai egia da, askoz kanal bitarteko gehiago daudela, gazteek adibidez euren mezuak zabaltzeko eta bazterretan dauden ahotsak pixkat erdigunera ekartzeko, ezta? Baina zer egin behar da horiek baliatu. Ze bazterretan dauden ahotsak erdigunera ekartzeko lehenengo egin behar duguna da ahots horiek hartu nahi izatea, presente egon nahi izatea, nolabait parte hartze sozial eta politiko hori garatu nahi izatea. Eta horretarako grin hori, ezta? Bitarteko horiek erabiltzeko, jendearengana iristeko, eta nolabait ahots horiek erdigunera ekartzeko, iruditzen zait, orain dela unea, oso une interesgarria da. Antolatzearen garrantzi hori, nik uste gazteok kanpoko mundu ikuskera hori erdigunera ekarteko behar dugula antolatzea, kontzientziak astintzea eta benetan alduntze bat emon behar dela, ez?
Eta alduntze horretarako, alduntze hori jaku goitik etorriko, alduntze hori dugu inorkengo gugeu aldundu behar garela, eta elkarrera egin behar garela, kutsatu behar dela purbete filosofia baikor hori, aldaketak posible direnan filosofia hori, eta horretarako behar dela informatzea, behar dela jakintza eskuratzea, eta benetan eukitea iritzi propioak gausekiko nik uste. Iritzi propioak eta atope joera komunikatibo berriekin, ikusi nola aldatzen dien, ikusi nola erabil daitezkeen, ezta? Azkenean errelatori eraikitzeko, ekartzeko gazte problematika horiek erdigunera gaztei emateko bitartekoak ere, antolakuntza horren bidez, ari zara espazio bat, ezta? Ematen gaztei, sareak badira espazio bat, agian hausnarketa individualetarako askotan, eta bakarkako hausnarketa horiek plazaratzen dira askotan, baina agian falta da arnaz luzeko nolabait garapen kolektiboago bat, ezta? Eta horre esparru batzuk sortzea horretarako, ezinbestekoa. Pixkat txipa ere aldatzeko, individuotik eta hausnarketa individualetik, hausnarketa ere kolektiboetara, ze azkenean gazte guztiak berdin daude puteatuta eremu askotan, eta nolabait identifikazio hori, ezta entzutea, beste eremu batzuetan aipatzen ari dena zuri gertatzen zaizun hori dela, eta ez dela nolabait zure arazo bat, baizik eta arazo kolektibo bat, eta kontzientzia hori hartzeko ere, bitartekoak eukitzea, uste dut funtsezkoa dela, ze guztio pasatzen gara fase horretatik, nolabait, dauzkazu 15, 16 urte, azten zara pixkate inguruan dauzkasun kontu politikoengatik, sozialengatik kezkatzen, ikusten duzu zure etorkizuna ere zein izango den, azten zara konturatzen ez duzula lanik eukiko, ez duzula etxerik eukitzeko aukerarik izango, konturatzen zara ere emakume moduan bizi izan dituzun gauza pilo bat, azten zara, ez da izena jartzen eta azten zara konturatzen gertatu zaizkizun violentzia horiek guztiak non ondi datozela, ez da, sistema oso batetik datozela, patriarkatutik, eta azten zara topatzen ere, aliantzak hitz egiten horri buruz, baina da alduntze horretarako eta konturatze esnatze horretarako nolabait, eta konturatzeko munduaren ordenamenduan non ondi datorrela, ezinbestekoa da eukitzea, nondik jaso, nondik irakurri, non ikusi, non eztabaidatu, hori espadaukazu, atzeratuko da zure esnatze hori, zure esnatze politiko hori, edo agian ez da inoiz iritsiko, eta hori da askotan sistemak nahi duena, edo sistemak bultzatzen gaitu horretara, kezkatu zure arazo eta zure arazo individualak izango balira bezala, baina ez talde arazo moduan, hori da kontua. Eta gainera, uste dut, gazte belaunaldi bakoitzak badeko zela gazte orokorra izetaz gain belaunaldian arazo partikular batzuk, ez? Eta justo, oin bada momentu bat gertatuan guztiagaz, gazten kriminalizazioagaz, sistema kapitalistan krisi edo arrakala honegaz, ostras, uste dut, justo sasoi honetan informatzea ondo eta kolektibizatzea arazo horrek belaunaldi honen badeko laserrezana, ez? Eta hori geratu behar dela puru bat hiltzatuta memorian, zezuk esagozun, sareetan komunikatzen dena, hainarin sortzen dugu boom bat, baina hain aiztuten jaku bai, behar da pur bat denboran hiltzatzea eta relato bat sortzean ikusteot. Pandemia sasoian adibidez. Nola zuzenean jarri den horre atzamarra eta nola kriminalizatu diren gazteak nola baite adierazita kutsatzeak horre mandirela gehiago, gazte giroan eta inolako evidentziari barik, inolako datu barik, baina kriminalizatze horretan, ez da? Eta azkenean, hori salatzeko eta nolabait logika horretatik irteteko, inertzia horretatik irteteko, zein da modua? Esatea eta nolabait antolaketa baten bidez, eta esango nuke sareak eurek, nolabait sare antolatuak, Twitter, Instagram eta horrelakoak, aukera ematen dutela, ez da, ontarako, baina hortik kanpo ere behar direla beste referente batzuk. Eta horiek azkenean eguneroko hausnarketa hau emango dizutenak, edo zu pentsatzen duzunari hitza jarriko dizkiotenak, edo aldrebez pentsaraziko dizutenak, nik behintzat oso gertu gogoratzen dut, nahiko nuke baino urrunago, baina nire bizitzan izan da funtsezkoa. Uste dute, nahi zen persona izateko, izan da funtsezkoa. Gainera nik uste dut, ez badagun jasoten gazteon gandik errelato propio hori, inkluso sinistu aldozula, gazte izendak, errua zurea, adibidez gertatuan kriminalizazio zurea da, gazte askok barneratu dugu, sinistu dugu, eta iruntzi dugu, ezebez hausnartu barik hori gertatu dana, ez? Eta horren erakusle, informatze zailatzen garen nuke bai, alandabe askotan sentitu dugula, zozer txartu iten gabizela, harremantze utxagaitik, edo kalera urteteagaitik, beti hauela, zozer txartu iten zabizen pisu hori, ez?
eta nik uste dut badauela, bueno, heldu botere horren atzetik badauela beti errua gazte belaunaldiari botatearen, datorrela beti botatniako errue gazte belaunaldiari, ez, eta erantzunkizune mundu holan egotean erantzunkizune. Eta bai dela importantea, Instagram, Twitter talako sare antolatuetik aratau, benetan antolakuntza, estrukturalki antolatuko dan gazte belaunaldi baten behar izena nik uste. Bai. Eta gora gaztea hotxa, eta gaztitatea zarro. Hori da. Azkea, harrako marda hori da. Bai. Puntzeskoa.